Gaurko hitzetik hortzeran, oihartzuar batek beste oihartzuar bat elkarrizketatuko du, 3. oihartzuar bati buruz hitz egiteko. Oihartzuar batek beste oihartzuar bat, 3. Zenbat elkarrizketa dira, nola da? Ez, nik mirarik Jon Martin elkarrizketatuko dut. Zergatik, Xabier Leteren obra sakon aztertzen duen liburua argitaratu duelako. Hortxe, 3 oihartzuarrak. Oihartzuar gehiegi gauza onerako. Izan liteke, baina horixe prestatu dugu denboraldiko azken programarako. Nola azkeneko programa? Bertxoa gastatu zaizkizu edo ze? Ez lasai, denboraldiko azken programa esan dut, eta gaurkoan Bilboko eta Andoaingo jaialdiak entzungo ditugu. Bide batetik okertu gabe esan dezagun bertsoa. Ongi etorri Xabier Leteren bertsorik sakonenera. Programa egintzazue, norbaitek ikusi dezan. Bertso kantuan bikaina zara, itzen jolasean mago, jarrai dezazun opa dizugu. Bide horretan luzaro, baina ametson hartu behar dugu, zein den egia akabo. Zure arrebaren fanak gara, zureak baino gehiago. Egun onden oineronek ere, gonbidatzeaz mil esker, ta atakean bineska txiki hasi zaizkid eskuin esker. Nere arrebaren fanak zarete, neretzat ere ze plazer, baina arrotu egiten data ez diot esango ezer. Berriro itzuliko balitz, iragan denbora arrotza. 80 urte beteko dira apirilean Xabier Lete jaiotzela, eta urteurren horrekin bat egin du Jon Martinek argitaratu duen Xabier Lete bertsorik sakonena liburuak. Leteren bizitzaren, garaiaren eta obraren errepasoa egin du Jon Martinek, eta bertsolaritzak Xabier Leterengan izan zuen eragina ere aztertu du. Jon, zergatik dago Xabier Leten eskultura hau hemen? Hemen dikan ez oso urruti metro oso gutxitara jaiozelako Xabier Lete, 1954an, eta Oiartzunen ez zeolako, mural bat kenduta edo, beste omenaldiko eskulturaik. Eta zuk, Xabier Leten izena, lehenengo aldiz, noiz entzun zenuen? Izena oso aur nintzela, ama kantatzen zizkian bere bertsuak, eta haietakoren batean edo egileen hortzen galdetuta, seguraski lehenengo aldiz orduan. Eta zein da Xabier Leteren zure abesti kutxuna? Bat aukeratu baldin manu karga emozionalagatik hasierakoa izan zelako, eta gerora reinterpretatu edo indutelako Sehaska kanta, amaren bularra. Gaur Xabier Leteri buruz hitz egingo dugu hitzetik hortzeran, ongi iruditzen bat zaizu. Norbaitek erantzun dezan. Bertso saioa sinpleki gurako nuke ireki. Bertso saioa sinpleki gurako nuke ireki. Gaurko azkenengo konfeti bilakatzen bageneki. Koloretsu eta eder beti zaudelako Done Petri. Maitanek hasieran ere aipatu dugu Oporrak Bakean programa, zeinaren bidez udararo Saharar errefuxiatu kanpamentutan bizi diren aurrek, bizpahiru hilabete igarotzen dituzten Euskal Herrian. Aurten programak 300 familia bilatzen ditu, 300 aurrek uda hemen igaro ezaten. Eta, Maitanek esan duen bezala, inor gogoa baldin badauka, hoendikan garaiz dabilela jakin. Oporrak Bakean. Lierni, zu Euskal kostaldeko aur bat zea, eta aurten zure familiak sustrai aur sahararra hartu du, uda zuekin igaro dezan. Adintxukoak zeate biak, eta gaur hondartzara jetxi zeate. Lierni, ohikoa da zuretzat hau,
Zuk udara osoa pasatzen duzu, eta inkluso udararen urtearen zati handi bat, hondartzan, igerian, itxasertzean baloiarekin, kometarekin, toalla batean botata, sustrai lehenbiziko aldia da, itxasoa ikusten dezula. Zarautzera heltzeko hilara desente, baina iritsi gara eta derrepente putzu haundi bat urez bete, baina inorrez dago bertara sartzeke, eguzkitan nolatan egoten zarete. Azala iluntzeko mai horretan edo bihurtuak garaia ondarran bezero. Ura hotz egoten da ta batzutan bero, tamaiera ikusterik etzazu espero. Gazi zaporea du probatu ezkero. Itxasora sartzea duzu akorduan, baina begia bota dut nik lurzoruan. Guztiak ondarretan baikaude orduan, eta denak sardinak latetan moduan. Ondarra sobran dago gure inguruan. Ondarra sobran dago joan ezkero ara, eran mango alnauzu noiz baite bertara. Gu 9 urteko bigaztetxo gara, ta zalantza sortu zaitarara. Zure herrialdean non bainatzen zara. Galdera aho puntan heldu zara egun, eta ez dakit erantzun zakar ala legun. Ez baitzara sentitzen ezeren obendun, ninun bainatzen naizen eunetik eun. Nundik edaten dudan galdetu behar zendu. Berazan eskasa da antza denez ura, ta gu hemen jolasten nahi dugun modura. Ez dugu baloratzen duguna eskura, orain hemen gaudeta, oraindik da uda, aprobetxa dezagun ta goazen barrura.
Jon, Oiartzunen gaude, Landetxe plazan, baina leku honek badu lotura berezia Xabier Leterekin. Bai, garai batean hau baratzeak eta oilategiak zirenien bakarrik, hemen atzean Xabier Leteren jaioterria, jaiotetxea zeon Landetxen. Eta orain argitaratu duzu Xabier Lete bertsorik sakonena liburua, eta liburuan bere umetako pasadizoak eta idatziak, argitaratu gabeko idatziak ere bildu dituzu. Bai, bueno, lan akademikoetan askotan gelditzen dira hautsak jateko zai halako kontuak, eta egia esan, bueno, Arantxalete eskura edukita eta arek eman zizkian altxor batzuk aprobetxatuz, haiek argira ateratzea pentsatzen dut. Eta nolakoa izan da altxorroiek deskubritzea? Bueno, edozein lan luzek, tesik badu emoziotik, baina badu asperduratik ere. Kasu honetan, izan da testuen analisi bat, asperdurari lotu bat tarteka, baina baita elkarrizketa eta garai historiko batera gerturatzea, egia esan harridura handiz. Konturatu naiz ez ezagutza handian eukala garai historikoari buruz, eta historia zein ziklikoa den ere jabetu naiz. Inorrez da profeta bere herrian, Xabier Lete? Ez, dudai gabe. Ez dakit inor baden, baina Xabier Lete behintzat etzen izan. Personaje kontrobertitua zen eta seguraski izaten jarraitzen du, naiz eta uste dudan asko aldatu dela bere personaia historian zehar. Eta bueno, hemen zenbait posizio, nire ustez bere egin behar intelektuala zen, alegia bere ideekin koherente izan eta lau haizetara oiukatu, Oiartzunen zenbaitetan ez zitzaion barkatu, bere iritzi politikoak erakustea. Beste askotan, estimatu ere intzitzaion, ausardia hori. Eta Oiartzunen ezagutzen dugu Xabier Lete? Uste dut ezagutzen dugula Xabier Lete Euskal Herrian ezagutzen den heinean. Alegia, bere abestiak badakizkigula, segurazki beste herritan baino indarra handiagoz eta gertutasun gehiago sentitzen ditugu, baina aldi berean uste dut badaola bere obrarekiko ez ezagutza bat. Esango nukena orokortua dela, eskertxarretik gertu ere egon daitekena tarteka sortzaileekiko. Asko hemen gaude, baina Baionan gu baino gehiago izango dira. Kartelan arabera 12:29 bukatzezan korrika, ez dakit zer dutan bizigean, hortxe nunbait ez da? Hogei gutxi, bueno, bukatu da. Baina demagun ez da bukatu eta demagun Baionan gaudela. Eta demagun, amets eta oian azuei dagokizuela azkeneko metroiek lekukoakin itea. Giro ederra dago, eguzkitzu ez dakit izango dan Baiona, baina ateri bai nik ustet, jende andana, musika, poza, ilusioa, azken metroak besterik ez dira falta, eta zuen eskuetan daramazuen lekukoak 10 egunetan, okerrez banao, 2781 kilometro inditu. Zer ikusi du lekuko horrek, nundik ibili da, zer entzun du, zer usaindu du? Joan da 11 esku 11 bisaia, lehen zenbat bizardunta txuri beltz paisaia, naiz lekukoa ezten bihurtu bonsaia, lengo eskulatz haiek alderatzen saia, oain batez ere dakar perfume usaia, oain batez ere dakar perfume usaia. Naiz bakero dun oinek, eraman hau prestu, ezote dute denek, antzeko amestu, euske eskuleunek berdin, hartzen dute estu, bideko malda eta denen arnas estu,
oraindik hitza dago euskaldunen esku. Oraindik hitza dago euskaldunon esku. Ailekukoak zenbat urratu ubeldu, lizeoko ikaslek eskuak epeldu, Baionako alkateak du gero moteldu, ta ez dadin kutsatu gaixotu toteldu, bada ezpada ez dio estuegi heldu. Bada espada ez dio estuegi heldu. Baina hau hartu nahian, hor dabiltza denak, eurengan eramanez, lelo baten trenak, gero naiz politikan eragin problemak, ta kontra erabakiz eraiki dilemak, guztiak dira hemen egon nahi dutenak, guztiak dira hemen egon nahi dutenak. Haren irriparredo aurpegi tristea, euskarak historian aze gerizpea, arnasa da karrela zailda sinistea, paradogikoa da gaurko albistea, 500 urte eta gero garaiz iristea. 500 urte eta gero garaiz iristea. Oraindik bada asko, hortan esateko, zerbait aldatuko alda, korrika tarteko, baina bide luzean izan amenpeko, eraztun edo anti, oiek lotuz peto, behingoz unea heldu da arro izateko, behingoz unea heldu da arro izateko. Zuek lehenengo lana aurkitu zenutenerako argi zenuten zuen plana zuen gurasoen etxetik alde egitea izango zela. Hala izan zen plana eta hala izan da errealitatea, eta hala eman dituzue urte asko elkarrekin bizitzen, lagunak. Espero zenuten behar bada urte gutxiago izango zirela, zuen imaginarioan bazegoelako bakoitza bere aldetik bizitzeko nahia, plana. Eta urtea joan dira aurrera, bizitza garestia da, deustu ez da merkea, etxeak, are gutxiago. Eta gaur Ander Mailenek esan dizu, nik nire burua imaginatzen nuen, hemen bizitzen, deustun, nire etxean. Baina ez dakit posible den. Eta hortaz ari zarete, ea posible ote den deustun bizitzea edo posible ote den zuen aldetik bakoitza bizitzea. Alik pasta merkenarekin betetzen da kazuela, eta jamon jor pixkat tarteka, edo tatxope bestela. 40 urte pasatu eta nerabe banintz bezala, baina badira ja 20 urte estudiante ez naizela, baina badira ja 20 urte estudiante ez naizela. Estudiantea zinen Maialen, eta pasada denbora,
naiz eta biok gu elkarrekin ibili garen gustora, gure ametxetan deustun bizita, hori litzateke hoba, baina ezinezko dugu hauseren dena dau milatik gora, baina ezinezko dugu hauseren dena dau milatik gora. Lan batzuk hemen ta lan batzukan, prekarioen gisara, gasa garesti ta kostatzen da, bero izatea izara. Joango nintzaken nahi nuke joan, nora baitona nahi zara. Baina nora joan zu nere etxeko paisaiaren parte zara. Baina nora joan zu nere etxeko paisaiaren parte zara. Zure etxeko paisaian parte omen dugu anakabe, eta deustuko etxe guztiek dituzte pare bat jabe. Denak horrarin deskartatuta, ta kontuak parez pare, kontuak justo ditugu eta hori ume gabe. Bio kontuak justo ditugu eta hori ume gabe. Guk ez daukagu tripa azirik, ez VPO-ko bombo. Etxe jabek egiten dute alkilearekin tongo. Alde zaharra ere garesti, ta San Fran ez dago ondo. Seguru asko ondarru ere, merkego ez da egongo. Seguru asko ondarru ere, merkego ez da egongo. Egia esan garestiago, daukagule keitio berez, jarrai dezagun guk gure deustun, gure beharren mesedez. Denbora aurrera eta ezina, bete orain gure fedez, etxe ontatik ez gara joango jubilatzean ere ez. Etxe ontatik ez gara joango jubilatzean ere ez. Noiz gurutzatzen dira, Jon Martin, Xabier Lete eta ikerketa. Bueno, Jon Martin eta Xabier Lete aurtzela gurutzatzen dira, baina gero ikerketa beranduago, ez? Konturatzen naiz egun batean ikergai bihurtu daitekela bere obra guztia, eta master bat ikasten nintzen psikodidaktikan, eta irakasle batek, Xabier Etxanizek esan zuen, hemengo inork nahiko luke izan literaturako irakasle, eta ni pentsatu denek, noski, ez? Eta kontuatu nintzen, ez ni bakarrik nintzela klase hortan bideoi hartu nahizuna, eta esan hemen txedakat. Eta tartean, Xabier Leteren kantagintza nolakoa da, nolakoa izan zen?
Bueno, hasiera batean Xabier Leteren obra guztia ikertu nahi nuen. Eta tesi zuzendaria Jon Kortazarrek oso intuizionez esan zian mugatu zazu. Eta hala mugatu nuen 40 abestietara. Berak bere izenean argitaratutako 40 kantatara mugatu nuen tesia. Eta hortik hasi nintzen, batez ere, bertsolaritzarekin zerikusia zertan zeukaten aztertzen. Eta zein dira bere kantagintzaren ezaugarriak? Bueno, esango nuke Xabier Lete bat, ez ezik bi Xabier Lete behintzat badaudela. Bata oso jostaria humorezkoa eta askotan ahozkotasunari lotua, eta beste bat poeta eta oso sakona, ez? Bata lehenengo entzunalditik gozatzeko modukoa, eta bestea zenbat eta gehiagotan kanta bera entzun, gauza gehiago geureganatzeko modua ematen duena. Esan dugu, liburu argitaratu duzula, nolako harrera izan du? Jendeak zer esan dizu orain arte? Esango nuke jendeak gogoz eta interesez hartu duela, eta gehien iritsi zaidana Arantxa Lete, Xabierren arrebak esan ziana da, ez? Zuei eskerrari naiz nire nahi ezagutzen. Eta kurioso egin zait nola berak hainbeste aportatu dion liburuari, baina liburuak aldi berean berari ere aportatzen zion zerbait. Eta liburua esku artean hartzen duenak eta irakurtzen hasten denak zer topatuko du? Bueno, hasieran Xabier Leteren biografia. Nik beharrezkotzat hartzen dut pertsona baten, adibidez, haurtzaroa nolakoa izan den jakiteko, gero bere obra nolakoa izan den aztertzeko. Bestalde, garai historiko baterako hurbilketa. Eta, bueno, uste dut nik beharrezko neukan zerbait zela, baina beste askori ere oso ondo etorriko zaiola jakitea zertzen garai historiko hura, eta nola zentsurak edozein sorkuntza mugatzen zuen. Zuretzat Oiana beti izan da importantea herrigintza eta militantzia, eta beti iruditu zaizu mundu guztiak egin beharko lukeen zerbait dela, eta zuk ala bizi duzu eta ala egin duzu beti. Deustun bizi zara, eta Deustuko jaietan ere ez da gutxiago izaten, implikatzen zara, antolatzen duzu, azpiegitura, berdin dizu, kartelak, txosnak, dena delakoa. Eta esan zenuen, urten planto, nahikoa da, ez dakizu nekaduta zauden, erreta zauden, beste zarrai probatu nahi duzun, baina usartu egin zara, bizitza guztia eta gero esatera urten, ez dut militatuko jaietan. Eta etorri zara, bertsosaio baino, ordu betelen plaza ingurontara eta ikusi duzu jendea aurkiak hartzen. Etor zaudezu ertz batean, jendeari begira. Urtero ibiltzen nintzen, ni militantzian jator, berriro jaiak urbilduta berriz marroia dator. Aurten ardura hoietatik, iez egin nuen bizkor, naiz beharrezkoa den beti norbait egon dadila hor, ohartu naiz ezinbesteko ere ez garela inor, ohartu naiz ezinbesteko ere ez garela inor. Inor ez da ezinbesteko, eta inor ez da lider, berdin aulki edo karpa, berdin bafle edo plater, naizta lana egitea, inorentzat ez den plazer, herri hontan egiten dira, horren beste gauza eder, aulkiak hartzen dituzten, eundaka pertsonei
pertsonei esker, aulkiak hartzen dituzten, eundaka pertsonei esker. Ez dakit sekula egon zeaten Saharar errefuxiatu kanpamentuan, ez. Eta ez dakitango gastronomiari probatzeko aukeraik izan dezuen. Zeo zer. Bueno, pista bat ematearren, herrialde berotako gastronomian, antzeko errepikatzen den patroi bat da espezian erabilera. Ez dakitzuek txefak zeaten, ez dakit espeziak erabiltzeko ohitura daukazuen, baina joku bat ingo deu, bai? Nik 3 espezia ekarri ditut, zuetako batek usaitu ingoitu, deskribatu eta besteak asmatu. Bale? Espezietan dugu punta-puntakoa, punta-puntakoa, ta uzten du zapore bat benetakoa. Ni nauzu jogurrari maiz botatakoa, zein arroz esnearen goiko kapakoa. Ta esaten dute dela afrodisiakoa. Ta esaten dute dela afrodisiakoa. Benetakoa zela, eta nilarritu, baina sustraiez alda dotore aritu. Arroz esnea entzundet, ta horrek argitu, espezien artean kanela aurkitu. Ze azkeneko hori ez dut entenditu, ze azkeneko hori ez dut entenditu. Horire urrutitik dago etorria, aztu zazu txilia, ez da gorria. Oliasko edo arroz tartean jarria, hartu oidu kolore ikaragarria. Izan ziteken baina ez da kurria. Izan ziteken baina ez da kurria. Bueno, kurria ez dela azaldu ondoren, hanka sartzeko aukera gutxigo bederen, kolorea emateko erabiltzen omen, azafrana atera ote dizu hemen. Galdetu egitazkoa edo falsua den, galdetu egitazkoa edo falsua den. Zu aritu oitzara, kurtsoak ematen, kursibaz idazten ta kur esaten,
Kubritzeak ez dizu gauzonik ematen, kurrikulum batean aizen bat azalpen. Utziko aldidazu kursia izaten, utziko aldidazu kursia izaten. Kursiba kurrikulum, igual pista gizan, kursia izan nahi ez da, alperrik zenbiltzan. Baina kur horrek zerbait nahiko du ba esan, usoako laibili izan dira plazan. Kurkuma esango detatxeden ardezan, kurkuma esango detatxeden ardezan. Jon, eta Xabier Lete bertsolaria zen? Bertsolaria zer den definitu beharko genuke lehenengo, baina nik hasiera baten esango nuke baietz, alegia. Zenbait bertsolari edo bertsolaritzat ditugun pertsonak behintzat ezagutzen ditugu beraien bertso jarriengatik. Orduan, Xabier Letek bertso jarri horiek egin zituen heinean, nik uste bertsolari izendapena zortzaioa. Eta gainera, bertso horien kalidadea ere kontutan hartzen baldin badugu, esango nuke noski baietz. Eta nondik zetorkion bertsozaletasuna? Pentsatu behar dugu 40. hamarkada, 50. hamarkada Oiartzunen bertsolari edo bertsozale izateak hasi derrigorrezko zerbait zela. Garaiko bertsolaririk onenentsuenak behintzat Oiartzunen bizi ziren, Uztapide, Kozme Lizaso, Michelena, eta Oiartzungo plazan askotan edo auzotan izaten ziren bertsolari, falta ziren bertsolari puntako guzti horiek, Matxin, Salvador, Lasarte etortzen ziren, eta Xabier Letei bereziki aurtzela markatu zuena izan zen, ze errespetuz tratatzen zituzten etortzen zirenean, ze isiltasun zeon behaiek kantatzen zutenean. Eta zaletasuna lekunatarrengatik jaso zuen baita ere? Bai, bizilagunak ziren, eta bereziki Julen Lekuna eta Xabier Lete lagun minak. Eta haien etxera juten zen, eta haien etxian zeukaten Tiburtxiren sukaldia, ahozkotasunaren unibertsitate bezala ere ezagutu daitekena, eta harek kantatzen zituen bertsozarrak, eta seguraski bere korpus handi bat, bere ahozkotasunaren korpus handi bat bertan ikasia da. Eta ze ekarpen egin zion Xabier Letek bertsogintzari? Ekarpen asko egin dizkio. Batetik esango nuke bertsoen kalidadea dagokionez, 8 handi batean poesia gorena egin zitekela demostratu zuen jarraikortasun handiz. Bestalde, doinu asko sortu ditu Xabier Letek, eta batez ere asko sortzeaz gain, asko erabili izan dien doinuak, alegia. Bere sortzeko intuizio musikal hori oso bat zetorren bertsolarien gustoekin. Eta bereziki uste dut badaudela bi doinu paradigmatiko edo, bata izango da Habanera, 8 puntuz errepikatzen den molde bat, oso errepikakorra eta emistiki hori gabea. Eta batean Muruak eta Peñagarikanok hasieran balentria tekniko bezala planteatzen dute, eta ondoren bertsoari asko konturatzen dira, horrek sekulako askatasuna ematen diela kontakizuneko bakarkakoetarako. Eta beste kasu bat izan daiteke, Izarren hautsarena, Igor Elortzak asmatu zuen horri doinu forma ematen, doinu soineko metrikoa egiten, eta nik uste azken urtetan, azken txapelketan bereziki askoren apustua izan dela,
eta izango dela bertsolariari bertsoa pentsatzeko modua aldarazi egiten dio. Gero, beste lotura bat ere badago, Xabier Lete eta Txirritaren artean. Bai, esango nuke Letek bertsolari askoren bertsoak entzun zitula eta kontzienteki haien formulatzeko moduak bere egin zituela. Txirritari dagokionez, bere zehaztasuna, bere pilaketa, bere metaforak egiteko modua imitatu egiten zituela uste dut, eta Txirritak egingo lukeen bezala bere garaiaren kronista izan zen Xabier Lete. Eta zuretzat, zein da Xabier Leteren bertsorik sakonena? Bertsorik sakonena asko egongo liake, baina nik uste enau izutzen negur bilak, hor dauden zortziko handiak diela, segurazki bertxotan egin dien zortziko handirik ederrenetako batzuk. Azken asteetan oihartzun handia izan dute lehen sektoreko langileen mobilizazioak eta autoan apur bat ibiltzen direnek egin dute topo traktore karabanekin. Amets, baserritarra zea, eta Lierni zure iloba kaletarra. Lierni, osabari laguntza eskatu diozu, asteburu pasa jun aurretik erosketak egin eta kotxeak kargatzeko. Erosketa supermerkatuan, noski. Barazkien pasillora iritsi zarete, ta hortxe gelditu da Amets, zur eta lur, tomate gorri-gorri batzui beira martxo betean. Martxoan tomatea jan beharreko grina, eroskin pasilloan zebegiko mina, tomate gorri-gorria jogabe gorrina, ta zeinek kendu dio sulfato urdina. Sulfatoa zer dugun azaldu beharko, nik maiz jan oi ditut ta lasai eta bapo. Osaba galdera bat detorain zutzako, garaiik baldago bakoitzarentzako. Haien iloba maite ze kaletar traza, oain tomate jateko nien aiz kapaza. Orain bukatu berri zainei kalabaza, oain jan behar dituzu porruak taza. Banik bero honekin naio entxalada, garaiak aurrerantza dijoaz, ta ara postu behartzen uken, eta zu osaba. Ze orain une oro danan jabe gara. Baina tomate hau da migrantei kostea, Almeriatik ekarria pentsaze ospea. Zuk oporretan nahi duzu hangoa jostea, ez altzen unobea bertan erostea. Bidaian goaz gaur gu adostu bezala, ta turismoak beraz gora egin dezala. Gu ara goaz eta haiek ona ala, ni beti izan nauzu internazionala. Baina eroskin zabiltz bat eta bestera,
nik kargatuko dizut gaur baita bezpera. Tori etxeko letxuta azak ospera, ta joan oian anganak aztak erostera. Oparitu ezkero, nik ez daukat dudan, ekarri guztiata, abada eskura, ta erosi behar bada galdera burura. Deskontuik ba aldago eroskin modura. Orain artian ni izan du naiz, aitona zure nagusi. Errenta txintxo pagatu dezu, zere kapoi eta guzi. Zu baino gizon humilaguak ez ditut asko ikusi. Orain etxia saltzera guaz, nahi bazen duke erosi. 80 euro zugen errenta, etxiak orain artian. Zer horrekala pagatu dezu, 50 urtian. Lenguan bertan gelditutzia, izan liteke kaltian. 5.000 euro balio ditu, ila konpondu gaitian. Zer familia izan dudegun, nahi aldu jauna aditu. 12 aurren aita naiz eta semiak 10 baditu. Lan egiteko inor gutxita, mailan ezin kabitu. Baneukakenun enpliatua, 5.000 euro banitu. Hau adituta beste aldera, bueltatu zan nagusia. Esanaz nik zer kulpada dukat, zukume asko azila. Ez dezu asko istimatzenik, egin dizutan grazia. Zuek hartu nahi ez badezute, badazeinek erosila. Azien dazta lan erremintaz, bagen edukan indarra. Haiekin ere ez dugu orain oso itxura ederra. 7 balio luteken gauzak, 5 eman beharra. Hau pensatzian etortzen zait, begietara negarra. Precisamente alde egin behar, baserri edo kalera. Norbaiti egin beharko zaio, bizilekuen galdera. Esplikatuaz nola izan dan, familiaren galera. Gure jainkuak nahi duen arte, nunbait mantenduko algera. Esplikatuaz nola izan dan, familiaren galera. Gure jainkuak nahi duen arte, nunbait mantenduko algera. Final irauztia, ala irauztia. Hombre, bai irabaztea txapela ez. Lehenengoan ondo ateratzea. Euskal Herriko txapela irauztia.
Egitea putu eta ez du hartzea epaileak. Ba, bertsoa oso ona izatea edo. Denantzat izatea hobena. Gogoratzen naiz, paperen idatzi nula bertsoa desmauta, dena gaizki kantatu nuen, eta gero buruz kantatu nuen da earkia da zeiten. Final bat irabaztea, Euskal Herriko txapela. A ber, pasean ez gauze onna asko, baina irabazta txapela nitzako jode izin behar da. Hombre, Euskal Herriko txapela irabaztea. Bueno, Euskal Herriko edo... Hombre, edo Bizkaiko Bizkaiko eskolartekoa. Baina ipinite top, ba... Hori da, ipinite oso top. Euskal Herriko txapela irabaztea, ez nik ezin dut, imagina zer dan sensazio hori. Ja. Irabazten txapela, ez dakit. Ez dakit ikusi ez duen Barbie pelikula. Bueno, 2023an Barbie pelikula publiko intzanean, asko hitz egin zan, haren inguruan. Feminismoaren ikuspegiaz, feminismoaren zurikeriaz. Publikoa banatu zan, gustatu zitzaienen eta feminismoaren zurikeria irutu zitzaienen artean. Nik pertsonalki ere ez dut ikusi, orduan ezin den nire iritzirik eman, baina bueno, publikoa zatituta dago. Takilan ikaragarri fakturatu zan eta zeresan handia emantzun. Eta hilabete batzuk beranduago, Oskarretarako nominazioak etorri zian, eta Barbiren papera egintzun Margot Robbik nominaziorik jasoetzun bitartean, Kenen papera egintzun Ryan Goslingek nominazioa lortuzun. Duela 2 aste ospatu zian Oskarrak, etzun Oskarrik eraman Ryanek, baina nominazioiek ere oso kritikatuak izan zian. Maialen da sustrai, Margot eta Ryan zeate, Oskarretako gala amaitu berri da, eta nominazioaz, feminismoaz, eztabaidan hasi zeate. Asera baten egin omen zan, feminismoan defentsan, gero ordea trampa handia pelikulan otezetzan, ta paradoja balitzateke, grabea egia esan, Barbie izena dun pelikulan Kenek irabazi dezan. Barbie izena dun pelikulan Kenek irabazi dezan. Naizta jendea pozik irten zen zinera arrimatuta, azken aldian jendea dabil nahiko desanimatuta. Sistema honen lurzorua ez, ote dago minatuta. Ze feminista izan ala ezken beti nominatuta. Ze feminista izan ala ezken beti nominatuta. Izarrak asko jartzen dituzte, Hollywoodeko partean, baina problema errealak gero daude gure jendartean. Barbie feminista ez da izango, ez egitan ez artean. Barbie txikia morena eta potola ez den bitartean. Barbie txikia morena eta potola ez den bitartean. Ta espero det egun batean Ken kalbo izango dela, eta puztuko zaizkiola biak ipurdia ta sabela. Munduan izan alko duela kolore zuri zimela, baina bi panpin gara gu ere Barbie eta Ken bezala. Baina bi panpin gara gu ere Barbie eta Ken bezala. Bi panpin edota bi aktore eta bi persona juntatu, obedegu bai Amerikara hainbeste ez begiratu.
ez emakume perfekten neurri, gizon perfektuen datu. Fantasi denak utzita hobeda geure bizitzak kontatu. Fantasi denak utzita hobeda geure bizitzak kontatu. Hori litzake zorion eta arrakastaren formula, baina horretan zentratzeak du berez lan mardula. Zeren aktore naizen ezkero, ez dut bereizten sekula. Pelikularen bizitza eta bizitzaren pelikula. Pelikularen bizitza eta bizitzaren pelikula. Xabier Leteren kantak herrikoi ere bihurtu dira, herriak ez jakiteraino bereak direla. Eta hori nik uste arrakasta dela, alegia. Zer oberik hain herrikoi izatea baino, jendeak ez bereizteaino zure estiloa, ez? Badirudi betitik existitu izan zirela letra horiek. Hain natural eta hain berezko itxurakoa. Beraz, hori uste dut bere lorpen handiena zela, jakitea letra horiek sortzen, baina aldi berean gure gizartearen esker txarraren indikadore bat ere badela esango nuke alegia. Ez dugula beti asmatu sortzailei itzultzen, zor dieguna behintzat bere letren aitortza. Jon Martin, eskerrik asko, Xabier Leteri zor diogun zati txiki bat, hitzetik hortzeran, eskaintzegatik. Oroitzapelen gerora, iesetan joan intzana. Basa mortua zer da bat transizioko bolada sobera luzea da. Itzulina aian mendebaldeko euren itxaso hartara. Aize ufada gisara bersoak emendikara. Bizitu dadin Sahara. Bueno, Maialen, hau azkeneko hitzetik hortzera, eta oporrak, eharki? Bueno, guk pixkatian segiko dugu hendik. Izatez, honen hauen dator. Claro. Bueno, hitzetik hortzera bukatu da, baina bertsolariak plazetan. Itzuliko gara. Amaren bularra, aurraren janari, aurraren negarra, beti hunkigarri, baratzonen erdian, goseak nagoni, zure bular laztanen, antxiz ta egarriz. Zure bular politak, zerrien jostailu, edertasunak kontuz, gorderik behar du, zaude isilik aurra, ez egin negarrik, munduak ez du eta malkoen beharrik. Haunditzen zeranean ikusiko duzu, isilik egoteak zenbat balio dun, jarrai zure bidetik, hobeda horrela, gauza denen gainetik, haizea bezala.